amaiera eman nahi diogu Mikel Zabalza 40 urte ekimenarekin Euskal Herri osoan dabilen autobus ibiltari honi. 4tik 7 egongo da Iruñan, goizeko 12etatik arratsaldeko 8etara, eta dei egiten diegu bai belaunaldi zaharrei zein gazteenei ona bisitatzera etortzeko. Zaharrenei oroitzeko zer izan zen gertatu zena eta berrienei ezagutu dezaten zer gertatu zen. Zoritzarrez, Mikel Zabalzaren kasuan biltzen baita torturaren inguruan eta torturatuok jasan izan dugun bidegabekeria guztia. Egiaren ezagutzara, aitortza eta erreparazioaren faltarena eta oro har impunitatearena. Eta horregatik gaur ere deialdi berezia egin nahi dugu abenduaren 14an Donostin Amabiterritan bulebardean autobusari egingo zaion harreran parte hartzeko. Kaixo lagun, gure lana gustuko baduzu egin zaitez bazkide. No sé si confiáis en que por el aniversario haya algún avance por parte del Estado en la descalificación de secretos oficiales. Itxaropentsu bai, itxaropena da galdu egiten den azken gauza. Eta batez ere ikusita azken urteetan eman ditugun aurrerapenak, ez? Torturatuen saretik askotan komentatzen dugu amaitu egin dela ja negazionismo itsu horren garaian non tortura ez da existitu, hemen ez da ezer gertatu. Are gehiago Mikel Zabalzaren kasuarekin, beraz, itxaropena bai badaukagu ez dakit realakoa izan.